Hain Txiletik etorri naiz, QS bat eukietor 1500 puntukoa, eta lehenengo postua lortuet, eta egia esan da, izugarria izan da. Aste luzia izan da, ze lau egun hola honitzen parte txapelketan egon gabe, baina, azkenean kriston txapelketa izan da eta oso pozik nago. Nahiko jende hona zeon hor konpetitzen. Azken fina junginan horrea apostu bat inda, ze azkenean urruti da, diru asko da, baina, nola olatu hon bazan, nik espero nun hortan ondo ibiltzia. Eta lehenengo mangak pixkat gaizkio ibilin itzan, ze neon oso seguru arroka pia zoden eta pixka bilduran ekan, ze justo Indonesiatik etorri nintzen, eta horre min hartu nun arrokakin, eta orduan pixka bilduran ekan. Gero konfiantza hartzen hasi nintzen, eta olatu hau beto ulertzen, eta finalean ja nahiko ondo ibilin nintzen, eta lehenengo posta lortu nun. Eta ni hasi nintzen QS-ia egiten 2016an, baina gehien bat pixkat horrazteko da konfiantza hartzeko pixkat hor, baina junioran egon nintzen gehiago zentrauta. Eta ja aurten da lehenengo urte guztia horre dedikatziotena. Senegalea irabazi nun, 1500 puntukoa, oain Txile. Gero Australian 3000ko baten 13. gehon nintzen, nahiko ondo egon zen. Eta Kanariasen bai 5. posta lortu nun. Kriston pozik, egia esan da, lehenengo urtia izan da, oso zaila da txapelketa irabaztia, esken fina neska pila gaude, neska hon asko, eta irabaztia oso zaila da. Eta bat irabazita ja oso pozik nion bila. Objektiboa bezala Tokio, baina oso zaila da. Ez dut imposiblia ikusten, ze azken finean noan ikusi eta oain 15. joa rankinga eta hortxe nago sartzeko. Baina jarraitzen behar da eta ondo atatze gaia gauzak lortuko dugu. Tokion lehenengo aldiz izango da surfa 2008an, eta egia esan da nik uste oso aurrera perona izango dela, ze jendeak profesionalo bezala hartuko surfa. Ze askotan ikuste dituzu beste kirolak eta surfakin konparatzezu, eta surfistak ez du hain serio hartzen, baina hain olimpiada dela bidean nik uste jendea serio hartuko da.